Bai, denak batera. Bon, ikusiko dugu ze emanen duen. Hiru mikrorekin mintzoniz, beraz, normalki entzuen nauzie. Espero dut, ulertuko beste gauza bat izan da. Beraz, nik tesia eraman nuen zuberotar dardarkariei buruz eta variazio soziofonetikoa aztertu nuen. Baina hemengo aurkezpenerako galein zidaten Atlasari buruz urbiltzea. Beraz, urbilketa bat baizik ez da izanen, ea zerbaitetara aurreratzen ahal ginen. Beraz, bost partetan eramanen dut, txajera aski fite inen dut zuberoari buruz, hainitzak bakizien unden eta zer den eta hala, beste batzuek ez, beraz fite horretan pastuko iniz. Gero, dardarkariak deskribatuko ditut, tesiantzeak behatzi atseman dituen, eta hor eraman dutan beste lanketarekin, beste lau behi atseman ditut, beraz eramaiten du 13 dardarkari motetara. Ondotik erakutsiko izuet nola lan egin dutan, eta zer analizia eta emaitzateratzen aldiren. Beraz, zuberoa Euskal Herrian kokatzen da, aski txikia da, behar bat txiki da. 3.000 pertsona dira eta 35 herri desberdinetan zatituak dira. Horien artean, datuak orain aski zahartuak dira, baina 52 euskaldunak dira, eta 52 horietan 75 60 urte baino gehiago ditu. Zer nahi du Euskaldunak aski zahartzen direla edo adinetakoak direla eta beraz duela 50 bat urte kasik ikastolak sartu ziren eta oraindik ere 2 ikastola bat dira eta 10 eskola elebidun. Horrek eramaiten du aurren 50 edo erdia eskolatua dela eta eskolan euskara ikasten duela. Ez du egan nahi, beste 50 eskora ez duela sekulen zuten. Bariteke etxean ikastu dutela, baina gutxitzen da ere zenbaki hori. Eskolari esker, suberotajak berpizkunde bat ezagutu du behar bada. Beraz, ejan bezala, tesiantzeak behatzi atseman dituen eta behatzi horietan hiru mota desberdindu nituen. Ege bakunak, soinuak ez dira entzun gai, teknika baita, eta ni sortan sartuko. Beraz, bakunak dira, horiek ikusiko dugu gero programari esker nola banatuak diren, baina bakunek badute ertsigune bat, anizkunek ertsigune hainitz, eta ubulajak horietan sartzen dira, orain gazteek eta nik barne egiten dugun soinu hori, azken lehoan sartzen da. Nire aitatxik egiten du, adibidez oro edo dena erraiteko, oro erraiten du nire aitatxik, gerta daiteke orro entzutea, eta nik ojo. Hiru desberdin, oso desberdin. Horietan desberdintzen dira eta gazteek eta helduek ere ubulajak erabiltzen baitituzte, orain dira ubulajak nagusitzen eta lehen bi lehokoak desagertzen dira, naiz eta kantu batzuetan orainik entzuten diren, eta askotan kantuetan, pastoraletan, maskaraletan entzuten aldira. Beraz, gaurko lanketaren eramaiteko tesiako datuak hartu ditut ere eta beste batzuk gehitu. Horrek emaiten du, 36 hiztun galezkatuak izan direla eta 3 aldagaien arabera sailkatu ditut gaur. 11 dira adinetako pertsonak, horietan dira 60 urte baino gehiagokoak, eta 80-85 arte. 10 heldu horiek ziren 30 eta 40 urteren artekoak, eta 15 aur edo gazte. Tesiantzeak eman dituen 15 eta 20 urteren artekoak, eta hor gehitu ditut 3 neska, bat 4 urtekoa, besta 7 urtekoa eta besta 10 urtekoak, 3 aizpa. 36 hiztun horien artean, 22 emazte dira eta 14 gizon. Gero egan dut zergatik. Eta horien artean, 14ek euskara eskolan eta edo etxean ikasi dute, eta 22 euskara etxean baizik ez. Zergatik, adinetakoek euskara ez dute eskolan ikasiala izan, ez baitzen posible, eta beraz gehiago dira adinetako guziak sartzen baitira
bigarren atalean. Lanketarako, beraz, ama tesiarako erabili nituen hitzetan, ama 7 hitz agertzen dira, eta Atlaseko lehen liburukiko intsekto eta bere izenak berriz hartu ditut. Zergatik, ez da 4 urteko neska bati ez diot galde egiten ahal, nola, ez dut ideiarik ere ez, baina, bon, hitz oso simpleak hartu ditut, eta marrazkiekin lan egin dut. Marrazki edo argazkiekin. Izan dut irakurrarazi 4 urteko neska hori. Beraz, Ainharba, Barbalota, Andiekotia gorria, Unhurria, Lozera, Zorria, Harra, Sardina, Arranua, Ursua, Erresinula, Sagarroia, Satorra, Hartza, Urtsaintza, Arratua eta Erbia. Zailtasunak ukan ditut, Erresinula bezalako hitz batekin, beretzat sori bat da. Zuta bat da eta ez da besterik. Deskripzioa akustikoa eraman dudanean, gero irakutsiko dizuet, eta orain erakusten dizuet, Prat programarekin lan egin dut. Prat programak, oszilogramak eta espektrogramak ateratzen ditu. Beraz, honi esker, 4 bakun desberdin atseman ditut Siberuan zehar, eta 4ak desberdintzen dira, agertzen dira beti 2 marra horien artean, 2 marra urdin horien artean, eta adibidez lehenak, ez da bat ere untsa agertzen, baina lehenak formakinak baitu, formakinak dira soinuetan agertzen diren marratxo beltz horiek. Bai, funtzionatzen du. Hemen ikusten dituzien marra beltz aski ilunagoak, nahiz eta ez den biziki argia. Eta horiek dira formakinak, beraz. Lehen irudian agertzen dira formakinak direla, baina ere gainean zarata bada, jabotsa. Bigarren irudian, formakinak untsa agertzen dira eta besterik ez da. Hirugarrenean, erre soinu hortan agertzen da zilo bat badela, formakinak desagertzen direla, eta gero zarata agertzen dela alde gainean. Eta azkenean, kalitate oso txarrekoa den argazkian, normalki ez da deus agertzen. Argazki luna agertzen da. Dardarkari anizkun apikarientzat, normalki argiago izan daiteke, baina hor ez sobera ere ez, R2 edo 5. irudian agertzen denak, 2 ertsigune markatzen ditu, H1 eta H2 markatuak dira alde gainean, oszilogramean gehiago agertzen dira 2 ertsigune horiek. Aldiz, 6. irudian agertzen dira 3 ertsigune bat direla. Izan daiteke 4 edo 5 ertsiguneko apikariak agertzea, baina nik ez ditut atseman tesian zehar. Baina ez du horrek egan nahi, ez dela Siberuan edo ez dela beste Euskal Herriko toki batzuetan. Eta azkenik, tesian zehar, lehen 3ak atseman dituen ubularetan eta ondotik agertu dira azken hori eta beste 3 ere. Beraz, horiek dituzte soinu famatu hori. Beraz, lehen argazkian edo 7. irudian agertzen da ertsigune hainitz bat direla, gainean oszilogramean agertzen dira asko. 2. edo 8. irudikoak ertsigunea markatzen du eta zarata ere, piskat belztua da alde gainean. 9. irudian F0 formakina, hemen hobeki agertzen da, hemen ez da marra beltzik, formakina desagertzen da eta hori egiten da ahoskabetua egiten dela. Eta azkenean, eta hori berriki atseman dudana da, ahoskabetu egiten da, F0 desagertzen da, baina ala ere formakinek segitzen dute alde gainean. F1, F2 eta F3, markatu ez ditudanak. Eta horiek dira beste 3 berriak ere, bitxiki ez dakit, baina bi ubular desberdinetaz osatuak dira, eta bat osatzen dute. Beraz, lehen partean agertzen da, ahoskabetua dela, F0 desagertzen da, eta zarata baduela alde gainean, eta ondotik ahoskabetua eta formakinduna, azkenik ikusi duguna. 2. irudian alderantziz, ahoskabetu egiten da eta formakinak ditu alde gainean, eta ondotik ahoskabetu eta zaratatsua da. Eta azkenak ertsiguna iniz markatzen ditu astapenean, oszilogramean untsa agertzen da lehen partean, eta 2. partean F0 desagertzen da, baina beste 3 formakinak agertzen dira.
Beraz, orotara egan nahi du, 13 dardarkari mota bat direla. Eta ni horien desberdintzeko, olako irudirik ez bali madut, ez niz gai. Adibidez, ubulajetan, niretzat da eta itzina. Baina, pratek frogatzen du 7 desberdin bat direla. Beraz, entzun dut, tesiantzeak aurkeztu dut dalarik, gazteek ez dutela berastasun hori. Bai, 7 desberdintzen ez, baina 7 desberdin egiten alituzte, ez dakit nola, ez dakit haiek ez dira kontziente ere ez, baina 7 desberdin egiten alituzte. Bestalde, adinetakoek ere, 5-6 desberdin egiten alituzte kontestuaren arabera. Beraz, berastasun bat galtzen dugu, beste baten irabazteko naiz eta ez den hain argia, belarriz beden. Eta tesiantzeak hiru analisi eraman nituen, analisi estatistiko eraman nituen, baina hor energiarena ez dut eman, ez bain nuen nahiko datu bildu, eta ez baitzen ere datu gutxi horiekin estatistikoki esanguratsua. Formakinak ez dira estatistikoki esanguratsuak, 3 familiak hartzen bali maitugu, bakun eta ubularek egiten dute menditxo bat, aliz apikariek, FB formakina apaltzen da kontsonante osoan zehar. Baina iraupenaren aldetik agertzen da oso esanguratsua dela bereziki ubularekiko. Bakunak, logikak nahi duen bezala laburagoak dira, ertsigune bat baizik ez baita, aliz apikari eta ubularak luzagoak dira, ertsigune bat baino gehiago baita. Aliz apikariek 0,075 espanizoker segundu emaiten dute, bat ez besteko, eta bakunek 0,073. Desberdintasuna oso tikia da, eta beraz ez da esanguratsua, eta esplikatzen ahala ere, ber pertsonek dute erraiten. Adinetakoek dituzte erabiltzen, beraz ber denbora eskatzen diote edo emaiten diote dardarkariei. Aliz ubularak askoz ere markatuagoak dira, 0,68 edo 0,19 deus ikusten emendik emaiten baitute. Eta horrek egan nahi du, ubularek bai apikariekiko, bai ubularekiko desberdintasun esanguratsu bat bautela. Eta hori estatistikoki frogatua da eskuineko taulan ikusten duzien bezala. Erabilpenari dagokionez, jolastuniz pixkat grafiko batzuen egiten, bakit Euskal Zainean mapak iniz maite dituziela, iniz bat ere mapetan trebe, beraz grafikoak egin ditut eta erabilpenaren arabera, astapenean errandudan bezala, agertzen da ubularek dutela erabilpenaren gehiengoa eta ezin da ukatu. Urdinez ezkerreko grafikoan agertzen dira ubularak ursaint hitzean. Beraz, txisukari baten aintzinean, agertzen da beraz heldu eta gazteek ubularak egiten dituztela. Ez da salbu espenik. Eta zaharrek edo adientakoek aldiz, gorriz edo arrosez direnak bakunak dira. Ez da ere txistukari baten aitzinean dardarkari anizkun apikaririk. Eta beraz, agertzen da eskubinekoan ubularak direla nagusi eta bakunek pixkat indar baute oraindik, baina 30 urteren buruan, nire ustez ez da gehiago bederen txiberuan egun guzietako hizkuntzean edo elkarrizketetan ez da gehiago bakunik entzunen, horiek baitira adinetako jendeetatik jendeek ejanak. Arratu hitza hartzen bali madut, arratu garratoina. Agertzen da bi bokalen artean dardarkari anizkun apikari bat. Bai, errebi agertzen da, baina agertzen da uste dut bizpairu aldiz, bi bokalen artean. Eta gero arrosez direnak dira bakunak beti. Beraz agertzen da hor ere bakunek 103 dute, ubularek 165 eta pikariek 106 ez dakit gehiago zer den. Beraz hor ere, pikariak desagertuko dira, naiz eta gazteek badakiten egiten,
hori ez dute egan, baina gazteek badakite egiten, baina ez dute egiten. Gehiengoak badaki egiten. Ni hemen mintzu nizalarik itzean adibidez, ez du nizalarik erraiten. Badakite egiten, ez dute bete egiten, hori ez dakit zergatik. Hor ere beraz ubularrak nagusitzen dira, bi bokalen artean. Eta azkenik hartu dudan adibidea da dardarkari gehi erskari haustun bat, sardina itzean. Sardina itzean agertzen da besteetan ez bezala gazteek edo helduek, biek, ubular mota gehiago agertzen baitira, desberdintasun gehiago bat dela eta beraz variazio gehiago bat dela. Zaharrek edo adinetakoek 3 erabiltzen dituztenean, gazte eta helduek 4 desberdin erabiltzen dituzte. Hala ere, ubularrek dute beti lehentasuna eta nagusitzen dira 179rekin. Eta bakunak egoiten dira 131ren erabilpenarekin. Beraz, emaitzen arabera, tesiarekiko pixkat aldatu da, baina beti agertzen da, hau da, mapa bat, pixkat multzokatzu behar gintzutuzke inkestatutako izlari guztiak. Eskuinan agertzen dira zetarekin markatuak dira zahar edo adinetakoak. Gainean bada H multzo bat. H-rekin beste multzo bat, eta ezkerrean agertzen da gazten beste multzo bat. Beraz, argiki agertzen dira 3 multzo. Naiz eta heldu eta zaharrek aski hurbiltasun bat markatzen duten, agertzen dira adinetakoak eskuin, gazteak ezker eta helduak alde gainean. Naiz eta salbuespenak bat diren, bada zahar bat edo adinetako bat helduen multzoan, piskat modernoa beraz, eta heldu bat bada, gazte bat bada angaldua gainean, eta bi heldu nahasten dira ere gaztean, edo 3 heldu nahasten dira gaztean multzoan. Zer nahi du, hurbiltzen direla bata bestetik. Eta, beti nire ideiarekin Atlasaren lantzekoa nuela, hartu dut Marti Davant da Jean-Louis Davantren aita, eta Marti Davantek Charlesekin egin zuen lana, beraz inkesta lana egin zuen, duela orain hilda, beraz, voilà. Ez dut egan, ez dut deus egan. Eta beraz, Martiren ondokoekin lan egin nahi nuen. Martik lehen seme bat ukan zuen, Jean-Pierre, bigarrena izan zen Jean-Louis, eta Jean-Pierrek ukan ditu 3 aur, Maritxu, Maite eta Aiande. Eta nik lan egin nahi izan dut neskekin edo emazteekin, eta beraz hartu ditut Maritxu eta Maite, bigarren Jean-Pierren bi alabak, eta hartu ditut Katin, Maieta, Luisa eta Klea. Beraz, 6 emazte horiekin, emazte eta neska horiekin lan egin dut. Eta hartu niz, beti aitzineko mapa hartzen bali madut, beraz, Kleak 4 urte, Luisak 7 urte, Maietak 10 urte, Katinek 18 urte, beraz, markatuak dira adinaren arabera, G18, G10, G7, G4, eta Maritxu eta Maite, Maritxuk H48 eta Maite H44. Eta horiek agertzen dira 3 multzotan. Beraz, agertzen da, hau da Maritxu, agertzen da Maritxu bere bi ilobekin. Maite agertzen da iloba gazteenarekin. Joitarazten izuet, Maitek ez du aurrik eta Maritxuren taldean direnak ez dira bere aurrak ere ez. Zergatik, Maritxu Barkosen bizi da. Ez da gehiago Urristoien bizi Marti bezala. Eta G7 eta G10 ama Barkostarra da. Bestalde, Kleak, G4 eta H44ek beste talde bat osatzen dute. Horiek dira nire konklusioak. Maitek badu etxenko euskara, ez du senarrik, ez du aurrik. Beraz, bizi da asko eta asko joaiten da bere gurasoen esaldera, bere anaia, Aiande, han bizi baita bere 3 neskekin. Bai, beraz, osatzen du talde bat Klearekin, gazteenarekin. Gazteenak badu oraindik
etxeko euskara, ez da eskolara joan edo lehen urtean da, beraz, olakorik ez du. Aldiz beste biek, gezazpi gehamak baute amaren euskara, barkosera jo dute. Azkena, eta hau da Katin da Maritxunden alaba, normalki hemen izan behar zen, amarekin. Ebez, Katinek egin du kolegioa Larzabalen, liseoa Baionan, eta beraz, beste gazteekin nahasten da. Ez du gehiago amaren euskara hartzen. Eta ez du gehiago etxearen euskara hartzen ere. Ez dut egan nahi, grafiko honek emaiten duela maparen eragina edo kartaren edo erri desberdintasunen eragina, baina horrek hala ere ikusi ditut datu desberdin horiek eta 3 multzotan desberdin dut dira. Ez dut nik deus egin, ez dut nik deus atera. Da, hala ere, gezazpi eta gehamarek euskara eskolan eta etxean ikasi dute eta amaren euskarara jotzen dute ere, barkosera. Bestalde, gelauek euskara ez du oraindik eskolaren eraginik bizi eta etxearen euskararekin jotzen du. Aldiz gazteenak, gazteetan handienak, 18koak, besteekin nahasten da. Bai? Beraz, ez dakit zer ateratzen aldugun hortatik, baina nik nabarriena atxemaiten dudana da G18 nola gazteetan nahasten den. Bakoitzak, beste gazteek bakoitzak baute beren historia. Batzuk liseora joan dira, beste batzuk ez, batzuek euskara etxean ikasi dute, beste batzuek ez. Baina hala ere, gazte guziek bertaldea osatzen dute. Historia berdina edo desberdina ukan ere. Mil esker.